Selektibitate ariketan, bai A ereduan, bai B ereduan, lehen ariketa oso berdina izaten da. Beti matrize bat izaten da, eta oso antxarakoak izaten dira bata bestean artean. Guk ariketatxo bat egingo dugu, eta bi atal dauzko. Lehen atala esaten digu haren matrizea, eina alfaren arabera kalkulatu behar dugu. B atal bat dauko, baina aurrerago ikusiko dugu zer egin behar den. Lehen da bizi A matrizea kalkulatu behar dugu. Dakigunez, A matrizea isa, i eta z hartzen dituen baloreak die. Beraz. Eta orain, A izartxo kalkulatu behar dugu. A izartxo die balore danak. Bai isa, i, z eta eskuman dazen balore danak. Balore hauek kopatu izakegu berdinak dialako. Eta, oin, hauek jarri behar ditugu. Vale. Oin, haren determinantea kalkulatu behar dugu. Haren determinantea kalkulatzeko, dano dakigunez, berdin zeroekin behar dugu. Modu hontan, jakingo dugu alfa balorentzako noiz den, haren determinantea noiz izango den 0. Haren determinantea berdin zeroekin behar dugu. Eta haren determinantea kalkulatzeko, lehendabizi, orain egiteko danok dakigu. Beraz, bat bider alfa. Alfa. Bat bider bi, bider bat. Gehi bi. Alfa bider bat, bider bi. Gehi bi alfa. Orain beste zentsuan egin behar dugu. Eta orain zentsuei danak zeinu aldatu behar diogu. Minus bi. Orain minus bi. Bat bider bat, minus bi. Eta inbir pasatu, dana ondo dagoela, alfa, bi, ez barkatu, holan, alfa, bi alfa, minus bi, eta alfa ber bi. Orain, lehena minus alfa ber bi, alfa, gehi bi alfa, gehi iru alfa, eta azkenik minus bi, minus lau, gehi bi, minus bi. Beraz, oin hau dugu, ez barkatu. Bueno, bai, hau berdin zeroekin behar dugu. Orain alfaren baloreak kalkulatuko ditugu. Beraz, horretako danok dakigunez, ekuazioa, ez dut egingo danok dakigulako askotan egin dugu, beraz, minus b. Erro, b ber bi, iru ber bi, minus lau ac. Lau, bider, minus bat, bider, minus bi. Honen erroa, zati, bia. Bi, minus bat. Minus iru, polik egingo dugu, danok ondo egiteko. Iru ber bi bederatzi, minus lau, bider minus bat, lau, bider minus bi, sortzi. Minus sortzi. Zati, minus bi. Hau bat da, honen erroa bat, beraz. Minus iru, gehi minus bat, zati, minus bi. Honekin
bi izenak aterako ditugu, lehen da bizi alfa bat eta alfa bi. Minus iru, minus bat, minus lau, minus bi, bi. Eta bestea, minus biru gehi bat, minus bi, zati minus bi, berdin bat. Hauek die, eta oin aurrera hau jarrituko dugu ariketakin, baina lehen da bizi dan ezabatu behar dut. Lehen zatean ikusi dugunez, A determinantera alfa bi baldin bada, edo alfa bi berdin bat baldin bada, A determinantea berdin 0 izango da. Beraz, orain aztertuko dugu lehen da bizi alfa berdin bi gertatzen da zenbaki horrekin. Beraz, alfa berdin bi baldin bada, lehen da bizi haren determinantea aztertu behar dugu. Dakigunez, hemen dana jarri dut arbela dana eskupatzeko, baina, A den determinantea zati hau da, eta A izartxo dana. Beraz, lehen da bizi A determinantea. Alfa bi denez, oin alfa jartzen duen lekuan bi jarri behar dugu. Orain, topatu behar dugu hemen barruan determinante bat, bi bider bikoa, non desberdin 0 den. Modu honetan jakingo dugu bere haren eina hiru izango, hiru baino txikago izango dela, hau da, bi demagun adibidez, edo bat, diokan ez dakigu. Ikusi dezakegunez, adibidez, lehen determinante hau egingo dugu, hau, lau hauek, beraz, izan betxateke bat minus bi berdin minus bat. Desberdin 0 denez, dakigu, haren determinantea desberdin 0 izango dela, beraz, bere eina berdin bi izango da. Orain topatu behar dugu A izartxo zein izango den bere determinantea. Kasu honetan, hiru zutabe da zenez, hirukoa izan daiteke barkatu, lau, hiru, baino edo txikiago izango da. Beraz, determinante bat topatu behar dugu, non desberdin 0 izango den, edozein. Hau adibidez, hau honekin edo honekin, hau hiru hauek, edozein topatu behar dugu. Beraz, zuzenean egingo dugu, ditxeta dugunez, hemen egingo dugu zuzenean, bale? Hau eta hau egingo dugu, zutabe hau kenduta. Dakigunez, zutabe hau hiru hauek egingo bagenu, 0 izango etxateke. Gogoratu bi alfa berdin bi jartzartu behar dugula, beraz. Hemen bi eta hemen bi doie, ez dangoa. Hemen bi eta hemen bi baldin badoie, honen determinantea 0 izango da. Beraz, hau izan behar dugu kontuan eta hiru hauetako bat kendu. Adibidez, zutabe txau kenduko dugu. Lehen bezala, determinante hau 0 ematen badigu, beste bat aukera topatu behar dugu, eta desberdin 0 izaten bada, haren A izartxoaren determinantea desberdin 0 izango da, beraz, bere eina hiru izango da. Beraz, bat, gehi, sei, gehi, lau, minus, bi, minus, hiru, eta minus, bi. Berdin. Hamar hamaika, hamaika minus bost sei, minus bost minus hiru. Barkatu, plus hiru, barkatu. Desberdin 0 denez, haren A izartxoren eina
A izartxoren eina 3 izango da, eta ikusi dugunez, haren eina berdin 2 izango da. Beraz, ezin dugu ez die soluziorik egongo. Orain, alfa berdin bat aztertuko dugu. Lehen zatean ikusi dugunez, alfa berdin 2 baldin bada, are izartxoren eina berdin 3 izango da, eta haren eina berdin 2. Balio hauek desberdinak dienez, sistema batera ezina izango da. Honek zer esan nahi du, ez dago da soluziorik egongo. Orain, alfa berdin batendako aztertuko dugu. Dakigunez, A den determinantea hauek, 3 zutabe hauek, A den determinantea direnez, bere determinantea 0 izango da, eta bere eina 3 baino txikiago, beraz, 2 edo 1. Orduen, A matrizaren barruan, balore bat, determinante bat, 2 bider biko determinante bat topatu behar dugu, non bere balioa desberdin 0 izango den, eta modu honetan jakingo dugu bere eina 2 dala. Beraz, matematikoki eginda eta denok hobetu ulertzeko, haren determinantea ez dut esan, baina alfa berdin bat, alfa jatzen duen lekuan bat jarri behar dugu. Beraz, hemen barruan topatzen badugu determinante bat 2 bider bikoa eta bere balorea desberdin 0 denez, bere eina 2 izango da. Adibidez, ikus ezakegunez, balore hauek desberdin 0 izango da eta bere eina 2 izango da. Baina, matematikoak egingo dugu. Bat minus 2, bere balorea minus 1 da, desberdin 0 denez, haren eina orduen 2 izango da. Orain, A izartxo kalkulatu behar dugu, zein den bere eina. Dakigunez, orduen hemen zein den arazoa, 3 bider lauko matrize bat denez, bere determinantea 3 izan daiteke. Beraz, topatu behar dugu balio bat batera egirria izateko desberdin 0 dana, holan jakingo dugu 2 dala. Dakigunez, zutabe hauek hartzen baditugu haren determinantea da. Beraz, matrizea da, beraz, bere determinantea alfa batendako 0 izango da. Beraz, zutabea hau hartuta, hau eta hau egingo dugu, fango gara ikusten nola aztertu. Adibidez, hau eta hau hartuko ditugu aztertzeko, bale? Bat, gehi, bi, minus, bi, minus, bi, minus, bat. Beraz, agunekin, eta agunekin. 0 da. Beraz, beste balore topatu behar dugu jakiteko 3 den. Jakin behar dugu gutxi gora bera bere balore danak berdin 0 izango diela, eta pentsatu behar dugu are izartxoren eina 2 izango dela. Baina, badezpada beste bat egingo dugu jakiteko. Orduen, hau hartuta, hauek egingo ditugu. Bi, gehi, lau, gehi, bi, minus,
lau, barkatu, berriro hasi, bi, gehi, lau, gehi bi, minus lau, minus bi, minus bi. Hau, honekin, eta honekin. Berdin 0, berriro. Beste determinante bat egingo dugu hau kenduta, hiru hauek, eta jakingo genuke berdin 0 dala. Beraz, ez dauko zentzurik berriro egitea. Beraz, alfa batendako a izartxoren eina beti 0 izango da, a izartxoren determinantea beti hiru baino txikiago izango da, bere eina determinantea 0 izango dalako, berdin 0 izango dalako, barkatu. Nibel hau egiten da batzutan. Beraz, eina arena berdin bi izango da bai, eta bi hauek berdinak die. Beraz, sistema bateragarria izango da eta infinitu soluzio egingo dire. Oin jakiteko balioak hemen idatziko dut, desberdin bi eta desberdin bat baldin badie, haren determinantea desberdin 0 izango da, beraz, bere soluzio bakarra egongo da. Beraz, hau izango izateke hirugarren soluzioa. Hemen idatziko izuet, alfa berdin bat, eina a izartxo, berdin bi, berdin, eina a, eta sistema bateragarria izango litzateke. Orain, izango litzateke lehen soluzioa, hau izango litzateke bigarren soluzioa, eta azkenik hirugarren soluzioa. Zein izango litzateke? Ba, hori, alfa berdin bat, berdin bi, eta alfa bi berdin bat, balio hauek desberdin 0 baldin badie. Beraz, haren determinantea, haren eina eta a izartxoren eina berdin 3 izango die, beraz, sistema bateragarri izango litzateke. Orain B atala egingo dugu. Zer dio? Alfa zerondako matrizea ebastu behar dugula. Beraz, alfa dagoen lekuan 0 bat jarriko dugu. Hau izango litzateke. Beraz, modu hau askotan ebastu dezakegu hau, baina, bueno, hemen errezena izango litzateke i berdin bat minus i, minus isa, barkatu. I, bai, hemen bi zeta, falta da. Ia hemen jarri dezakegu eta hemen, baina ikusi dezakegunez, hemen jartzen badugula, isa eta isa faten die. Beraz, zeta izango genuke bakarrik. Beraz, hemendik hasiko gara. Hola. Orain, balio hau, barruan sartu behar dugu. Hau, beste kaldera zongo etxateke. Beraz, zeta erdi bat. Orain, zeta hemen sartuko genuke. Barkatu. Zeta hemen, barruan.
Beraz, hau bat denez, I berdin 0, eta azkenean hemen, sartu ezakegunez, hemen 0 denez, isa berdin bat. Eta hau 0 denez, isa berdin bat. Beraz, izango lidetekez. Z berdin bat zati bi, I berdin 0, eta azkenik isa berdin bat. Beraz, hau izan da dana. Ikus dezakezunez, nahiko zaila da, nire ustez selektibitateko ariketarik zailena, baina, bueno, lasai, bideo ikusi nahi dituzuen aldietan, zalantzarik baldin baduzue idatzi guzue, eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.